Gogoratzen bagara, Euskal Herriak joan ziren libertopiara New Fisia gundatua zentzuten zuten zarata misteriosu batzuk. Orduan libertopiara egin zuten lagun bat ditzen zen Anaia. Inoia diseinatzaile modatua zen orduan eman zioten. Beta bat Broheimen Parisek 4 urterako eta emango zioten 40.000 euro. Usue maletak eginaz kartaxia 10 minututan etorriko da eta zu oraindik horrela, nik daukat eginda. Baina gauzaz pasartu behar ditut, itxero bi segundu. Bueno, pues Usue azkar egin, nik joango naiz bera jaizten taxia etortzen bada. Azkar Usue. Janago. Sorpresa bat, beraien ezetiten zegoela pertson bat famatua zena. Usue! Lina dago! Lina? Zue zinen youtuber bat? Bai, nintzen youtuberra, baina gustatzen zekideago taxiak idatzea. Argazki bat egin aldugu zurekin, zure fan gara. Etxe garibina. Opa. Eskerrik asko, Lina, oso majua zara. Eskerrik asko. Nahi duzu eramatea zuen etxera? Bai. Hor dago, ezta? Bai, hori da gure etxea. Bueno, ja llegatu da. Eskerrik asko, Lina. Agur, neska. Agur. Etorri. Zarata horiek. Ez ziren baino batena guztiok pentsatzen genuen bezala, zuen auzokide bat zen, eta igerileku bat eduten ari zuen. Begira, hortik dator. Kaixo, egunon. Kaixo. Barkatu mareziagatik, igerileku bat egiten nengoen. Badakit, nire etorri detzera. Benetan? Bai. Ze ondo bezatuko dugu. Etorri gira. Polita, Eskerrik asko. nola deitzen zara? Oier. Eta zure Roblezko usuarioa? Oier bestia. Zein zena Polita? Ai, zatu erri bat. Ez. Kira! Erori gero horretara, etorri, Kira, etorri. Ui, Kira, erori zera. Ondo zara, Kira? Bai, ni uste dut ondo da gola. Nik uste dut batetzen. Zer graziosa izan da Kira hori denean. Ara, Kira, zer dago kuntza horretan? Irekizu beldur naiz. Eizu. Bia, erriak ikasiko. Kira, utxeko dugu bat. Aian eta usue zabaldu zuten dutza eta... Bat, bi eta hiru. Ara, hamster bat da, ze polita. Etxera eramango dugu. Kutxa ere bai. Bai, hartu behar dugu. Kira, etorri goaz etxera. Ze polita da. Erakutsiko dietitzen, hau da zare logen, hau da janaria, hau da zure logela, Hau da sukaldea. eta hau da zukaldea. Utziko diogu lotan Kirarekin. Kira, hau da zure lagun beste lagun. Erarrian Jango. Bueno, utziko diogu. Usue lotan eraman alduzu. Bai, goaz, goaz. Bai, dotiren deituko diogu. Ja,
Usue, agian zea hobeto ideia ustea notan leku... Hartu batean, ez? Hor bai, zeren eta ikusi diot tirari jatea. Usue goaz lotara, hemen utziko dut.